siguiente compremos, ¿no? Euskadi literatura sarien banatze ekitaldi ibiltaria ongi etorri sailburu jauna, jaurlaritza, legebiltzarra, aldundi. Arratsalde on lehendakari eta arratsalde on agintari guztiok, diputatu nagusia, alkatea. Ongi etorri jaun Andreok eta besarkada bana eta zorionak gaur Euskadi literatura sariak hartuko dituzuen hoi. Irati Elorrieta, Ramon Eder, Patxi Zubizarreta, Asisko Urmeneta, Juan Carlos Etxegoin, Xamar, Daniel Inerariti eta Isabel Etxeberria. Aurreko egunetan asko hitz egin da Espainian eta baita gure artean ere literatura sariez. Batez ere, Espainiako estatuan gaztelania ezten beste hizkuntzetako idazleak saritu dituztelako. Ez da ohikoa eta aipagarria iruditzen zait. Eta bereziki aipatu nahi dut Bernardo Atxagari eman dioten Espainiako letren sari nazionala. Pozik hartu dugu berria. Batetik, Bernardo Atxagaren lanari eta ibilbideari aitorpena egin diolako Espainiako literaturaren munduak. Baina bestetik, pozarren gaude batez ere, gure hizkuntzak berak, euskarak berak, kanpokoen aitorpena jaso duelako literatura sorkuntzari lotuta gainera, lehen aldiz sari hauek sari direnetik. Baina gu, geure lanak egitera etorri gara, gaur ona, eta urtero egin ohi dugun bezala, euskal literaturaren sari nazionalak emango ditugu. Azken hilabete hauetan, Euskadi sarien epaimahaiak osatu dituzuen idazle, irakasle eta literaturazaleek 2018ko uzta hartu duzue, zuen proposamenetatik entresaka egin duzue, norberaren arrazonamentuak eztabaidatu dituzue eta azkenik urteko sariak aukeratu dituzue. Euskararen lurralde ezberdinetako idazle eta obrak daude sarituen artean, bai euskaraz eta bai gaztelaniaz. Izan ere, 7 aukeratuetatik 4 naparrak dira. Beste baten obra grafikoak Zuberoara garamatza, Matalas bertako Aitonen seme ezagunaren bizitzaren arrastoaren bila. Eta beste batek Euskal diaspora Europar berrira garamatza, ura euskal literaturaren mundura ekarriz. Aurten ere, literatura sorkuntzan agertu daitezkeen genero ezberdinak daude sarien artean. Batetik, ohikoak ez diren literatur generoak, aforismoak eta ipuinak adibidez. Beste batek, hiriez eta harremanez hitz egiten digu. Euskararen inguruko gogoetak ere badu bere tokia, eta politikaren gainekoak ere bai. 2018 urte oparoa izan zen, eta literatur uzta zabala. Eta epaimahaiek aukeratutako 7 obra sarituen bildumak bere osotasunean, gaur gure idazle eta pentsalariak zertan ari diren erakusten digu. Nondik nora dabiltzan, zer duten kezka eta zertzaien interesgarri. Eta horrela osatu eta aberazten da urtez urte, osatzen doan gure sari nazionalen agertokia aberatsa. Azkenaldi honetan euskal sorkuntzak urrezko aldi bat bizi duela entzun dut han eta hemen. Ez dut nik esan. Kultur sorkuntzaren mundua eta jarduna gertutik ezagutzen eta jarraitzen dutenek diote. Ni bat nator iritzi horrekin. Neuk ere uste dut euskal kulturaren pizkunde berri baten aurrean gaudela. Bereziki euskaraz sortzen den kultura produktuen loraldi batean. Loraldi horrek iraunkorra izango bada, 2 eragile protagonista behar ditu. Sortzaileak eta publikoa. Biak dira beharrezko. Zuek, sortzaileek, oraingoz, egin duzue zuei zegokizuen lana. Irakurleek egin behar dute orain berea. Gure loraldiak publikoak behar ditu.
audientzia berri eta zabalagoak. Eta horretarako eskura ditugun bozgoragailu guztiak beharko ditugu erabili. Euskadi literatura sari emanaldi hau Donostian egiten ari den Literaktum jaialdiarekin batera etorri da. Literaktumen ikusi ditugu eta entzun ditugu idazle eta sortzaileak obra berriak aurkezten eta azaltzen. Laster Durangoko azoka izango dugu, eta aurretik beste hainbat nobedade ezagutuko ditugu sortzaileen eskutik hedabideen bitartez. Aukera onak izango dira, irakurtzaletasuna sustatzeko eta irakurleon gogoa eta apeta pizteko. Erabili ditzagun. Eskerrik asko. Herri agintari eta herri ordezkariok, etorritako jaun Andreok, arratsaldeon eta eskerrik asko epaimahaikideei eta zorionak berriz ere irabazle guztioi, saritutako guztioi. Daniel, Juan Carlos, Asisko, Isabel, Patxi, baita Ramon eta Irati, Euskadi literatura saria jaso duzue. Espero dugu, orain, irakurleen saria ere jasotzea, zuek aipatu egin duzuen bezala. Hori bai da, sari hauen helburua, ondo egindako lana aitortu eta lan horiek hedatu irakurle gehiago erakartzeko. Los premios Euskadi de Literatura nos dan la oportunidad de reconocer y dar a conocer las obras literarias más importantes del año. Es el doble objetivo de estos premios: reconocer en nombre de la sociedad vasca la relevancia y calidad literaria de las obras premiadas, dar a conocer vuestro trabajo para atraer el interés de más y más personas, contribuir a extender la afición a la lectura. Aitortzarekin batera, sari hauek bigarren helburu bat badaukate, eta hori une honetan bertan eta aurreko asteetan betetzen ari gara. Sari hauen bitartez, gure literatura eta gure sortzaileak ikusgarriago egin nahi ditugu. Irakurzaletasuna eta literatura erdigunean jarri nahi ditugu, garrantzi handikoak baitira Euskadirentzat. Funtsezkoa dira herri sortzaile eta jantzia eraikitzen jarraitzeko. Josef Konrad zioen moduan, idazleek lanaren erdia baino ez dute idazten. Beste erdia, irakurleek osatu behar dute. Irakurleen esku geratzen da, beraz, gure sortzaileen lanetan murgiltzea, eraikitako historiak bizitzea, gorpuztutako pertsonaiekin batera orduak ematea, proposatutako gogoeten inguruan hausnartzea. Irakurtzea da saria, dio Eusko Jaurlaritzak sarien inguruan abian jarri duen kanpaina. Irakurtzea da saria, eta sari hauek irakurtzeko gonbite bat ere badira. Irakurketak libreago egiten gaituelako, jantziago. Bestelako bizitzak irudikatzeko eta bizitzeko aukera ematen digu. Hoy hemos entregado los premios Euskadi de Literatura y ahora es el turno de las y de los lectores. El premio es, por tanto, leer y disfrutar estas obras.
sumergirnos en sus páginas, vivir otras vidas, gozar de la capacidad creativa y, sobre todo, ser mujeres y hombres más libres. Irakurtzea da saria. Saria da Irati Elorrietak proposatutako giza paisaia ezagutzea, Getxotik hasi eta Berlineraino. Atzera egitea eta gogoratzea gure kultura eta hizkuntza bizi berritzeko egindako bidelatza eta ederra, Samarrek gogoratu digun bezala. Saria da Patxi Zubizarretaren istorioetan murgiltzea, bere irudimenaz gozatzea. Saria da Asisko Urmenetaren talentuaz gozatzea eta Isabel Etxeberriaren maisutasunaz. El premio es disfrutar de la lucidez que reflejan los aforismos de Ramón Eder, dejarse llevar por su ironía. El premio es tener la oportunidad de acercarse a la visión solvente y audaz de Daniel Innerarity sobre el tiempo que vivimos, disfrutar con su provocación intelectual. Zorionak guztioi, eskerrik asko gizarte sortzaileago, jantziago eta libreagoa eraikitzeko egiten duzuen ekarpen handiagatik. Ohorea izan da zuei saria hau ematea, eta orain, esan bezala, gure txanda da, irakurtzea da saria. Eskerrik asko.